Eusko Jaurlaritzak 2012-2016 programa orkestu zuen pasaden urteko apirilean. Herrialde mailako hiru konpromisu ditu ardatz nagusi bezala. Pertsonak, bakea eta autogobernua. Gure herriak herri artean bere tokia behar duen bezala, hizkuntzak ere bere aurkitu behar du hizkuntza artean. Bide horri hau pertsonetan oinarrituta dago, eta ahalik eta adostasun maila handiena lortu nahi du. Eta proposamen horren aurrean, Jaurlaritzaren erantzuna zein izango litzateke, Jaurlaritzaren erantzuna baiezkoa. Da, zuek egindako proposamenari baietz, esaten diot lehendakari gisa. Helburu horrekin, hiritar guztiek zuen kontsulta eta azterketa egitera eta programaren inguruan eztabaidatzera gonbidatzen zaituztegu. Zer iruditzen zaizu gobernu programa?